Glis eguna euskara eta lerra kirolak uztartzen dituen ekimena. Hala nola, eskeita, surfa eta eskinborda bezalako kirolak ere euskaraz egin daitezkela erakutsi nahi duen eguna. Eskuara ere kostaldean azkartzia, lerra kirolen bidez, surfa eta skeita eta horrelako kirolen bidez. Kirol modernoetan edo modan diren kiroletan ere eskoraz egiten altzela. 22. edizioa iragan da urten, berritasun batekin Biarritzeko skateparkean ere ospatu da. Jakin behar da, Biarritzeko skatepark gunea bizki polita dela, Europan uste dut kasik ederrenetariko bat dela. Frantses estatuan dela lehen kluba, uste dut 3.000 skatealariak pasatzen direla urtean zehar. Eta biziki leku ederra da eskualegian, arduradunak eskualdunak dira, biziki sintxoak, eskualaren alde eta ikastoren alde laguntzeko prest direnak. Guentzat, zinez aukera polita zen aurten unat itian. Bai, ale. Eta zuk berriz handik hasten dugu. Angeluko itsas bazterra izan ohi da Glis egunaren gune nagusia, baina Biarritzeko skate txapeldunak ere batu dira urten bestara tartean, 17 urtepekoen Frantziako txapelketa irabazi berri duen Miarrizarra. Biarritzeko klubean antrenatzen da eta dola zonbait haste Frantziako txapelketa irabazi zuen 17 urtepeko kategorian eta hor Europako txapelketak prestatzen ditu eta pari eder bat egin dauku. Eskalada, surf mekanikoa, puzgarriak, adin guztietako lagunak batu dira eta musika ere protagonista puntukako txelektrotxarangak giro alaitu baitu besteak beste. Aisialdia euskaraz gozatzeko aukera beste behin Glis egunean. Ikus-entzuleok Salome Arpaiesen erakustaldiarekin. Amaituko dugu gaurko saioa, bihar arte.